kaixo lagunak, hemen gaude berriro ere Burlatako jaietan. Gaur Burlatan euskaraz bizi eguna dugu. Eta Burlatan zehar abiatu gara Burlatako euskaldunen bila. Galdetuko diogu ia beraientzat beharrezkoa den halako egun bat Burlatako jaietan ospatzea. Aurrera bat. Hemen gaude beste euskaldun batekin, zer moduz doaz jaiak? Lasai asko. Bai, badakizu gaur euskaraz bizi eguna dugula, eta zer iruditzen zaizu holako egun bat behar dugula Burlatan? Bai, Burlatan behar dugu. Pena da behar izatea, behar hori izatea. Hoberena izango litzateke, festa guziak edo urte osoa euskaraz bizitzea, baina bueno, nola nahi bultzatu egin behar da, eta bultzatu behar bada, ongi da. Oztopo guztien gainetik euskaraz egin behar du. Bai. Burlatako jaietan ere, oso ongi, eskerrik asko. Bale, zorgatik. Hemen aurkitu dugu beste euskaldun peto bat, zer moduz jaiak? Salbi, primeras. Ongi, badakizu gaur euskaraz bizi eguna dugula Burlatan. Zuk uste duzu beharrezkoa dugula Burlatan horrelako egun bat? Bai, beharrezkoa da, eta gainera, gaur goizean altxatu nahi zenean, esan dut, begira, gaur euskaraz biziko eguna da. Eta pensatu dut bina, goizean oso gutxi sumatu dut euskara giroa, eta pensatzen dut, oraindik falta zaigula guri edukitzea kontzientzia bizi behar garela euskaraz, ez dela euskalduna izatea soilik norbaitekin topatzen bazarai euskaraz hitz egitea, baizik eta leku guztietan saiatzea euskaraz egitea, eta hori Burlatan falta da. Bai, beharrezkoa da bultzatzea. Ustez, oztopoak dauzkagu edo gure errua ere nola baitekoa? Oztopoak badaude, bino gure errua ere ustez handia ez dugula esan dizun bezala. Ez dugula kontzientzia handirik bultzatu behar dugula euskara, egunero, momentu guztietan. Eskerrik asko. Hala. Hemen gaude beste euskaldunekin, zer moduz doaz jaiak? Ongi, txintxo baino. Badakizue gaur euskaraz bizi eguna dugula Burlatan. Zuek uste duzue Burlatan posiblea dela euskaraz bizitzea jaiak? Jaiak urtean bezala, posible da norberaren jarreren arabera. Nik uste zailtasunak beti daudela, baina Burlatan falta dela erabilpena. Daki gero eta jende gehiago, baina tamalez ez da erabiltzen dakigunen bezain beste. Eta gero bai uste dudana da, jendeak erabili barko lukela gehiago, erabili barko genukela, baina egia daren, nire kritika da udalaren partetik ez dela behar beste egiten hortarako. Hori ez gure kasuan, igual komertzioetara joaten zarenean eta saiatzen zara euskara zuzentzen, aber besteak dakien, eta uste dut askotan igual ez dakigula besteak dakien edo ez, eta iruditzen zaitu udalaren partetik, erraztu barko litzatekela jende gehiago jakitea, eta egin barko liratezkela kanpainak edo dinamikak jendeak erabiltzeko gehiago. Iruditzen zait, udaletxeak egiten duela antzerki bat euskaraz eta zinema bat euskaraz, kupoa betetzeko, baina ez dela benetan saiatzen Burlata euskalduntzen. Bai, hori, azkenean badagoela alde batetik, baldintzatua dagoela udalaren partetik, zenbait lekutan ezin delako, nahiz eta nahi izan ezin dugu erabili, ezin dugu euskaraz bizi, baina gero ere, itxasok esaten zuena, norberak ere egin behar du autu hori edo erabaki hori euskaraz bizitzeko, eta posible duen guztietan erabili ahal izateko. Orduan, pixka bada gazi eta gozoa ez, batzutan posible da eta ez dugu egiten, eta beste batzutan ezin dugu, eta orduan horrere badago lan egiteko. Eta gero nik puntu positibo bai egia da, adibidez, familietan ikusten dela ume txikiekin gero eta gehiago ikastolara doazenak eta gurasoak dakitenak. Zorionez entzuten da Burlatan gero eta gehiago, baina nire kritika da eta autokritika, gazteen artean ez dela entzuten, ikusita zenbat jende dagoen askatasunan eta zenbat gaztek dakigun, gazteen artean entzuten dela. Zuen proposamena euskalduna gehiago saiatu bat garela. Bai, hasi behar da norberaren erabakia. Hori da. Bale, eskerrik asko. Venga, hemen gaude beste euskaldun batekin, zer moduz doaz jaiak?
oso gustora. Badakizu gaur da Euskaraz bizi eguna dugula, Euskaldunon eguna. Zuretzat beharrezkoa da holako egun bat Burlatan. Bai, oso beharrezkoa da, ze gainera bizi gara zonalde batean non gehien erabiltzen dena da erdara, orduan lagundu behar dugu Euskara gehiago erabiltzea. Uste duzu oztopoak ditugula Burlatan? Bai, egunetik egunera igual gutxiago, baina badaude oraindik oztopoak erabiltzeko eta jende asko ez du erabiltzen izakit zergatikan eta gutxitan hitz egiten dugu. Hori, saiatu egin behar gara, ez da? Bai, oso ongi, eskerrik asko ba. Zuei, ba. Bena aurkitu dugu beste burlatar euskaldun bat. Kaixo, zer moduz doaz jaiak? Primera. Gaur badakizu Euskaraz bizi eguna dugula Burlatako jaietan. Uste duzu posiblea dela Burlatan Euskaraz bizitzea? Igual posiblea da, baina saiatzen baldin bazara. Euskaldun asko dago, baina Euskaraz saiatzen bazara eta lehendabiziko hitza Euskaraz egiten baduzu aukera gehiago hitz egiteko. A ver. Hemen gaude Burlatako beste euskaldun batekin. Gaur Euskaraz bizi eguna da Burlatako jaietan. Zuk uste duzu Burlatako jaietan Euskaraz bizi daitekela? Bai, kaura ez. Bai. Eta ostiralea, vamos. Ostirala izan da, asko zobe izan da. Bai. Eta zer moduz doaz jaiak? Ni oso ongi. Ongi? Bai. Bai, asko atera Pizka ateratzen, gutxi ateratzen, Euskaraz mintzatzen eta ongi. Bai, dena gutxi, baina Euskaraz mintzatzen asko, ez da? Bai. Venga, oso ongi, eskerrik asko. Venga, Beno, dirudi Burlatako jaiak aurrera doaztela eta gure bizilagunak primeran pasatzen ari direla. Euskarari buruz zer esan behar dugu, entzun dugunaren arabera, udaletxeak gehiago lagundu beharko luke eta gure aldetik ere pizka gehiago saiatu beharko ginatekela. Ez ahaztu Euskara bihotzean, baina batez ere ahoan.